Munduko beste edozein herritan bezala, inguruneak garrantzi handia izan du Euskal Herrian ere. Ingurunean ustiatu direnen artean, burdina dago. Erromatarren garaian dagoeneko ustiatzen ziren Euskal Herriko mehatze zuloak. Erdi Aroan, burdin mea gogotik lantzen zen eta Euskal Herrian, industriaren garapena burnian oinarritua izan da kasu askotan. Aizkorriko magalean Legazpin dago Mirandaola parkea. Hango makinak eta olagizonak zuzenean lanean ikusteak duela 500 urteko burdinola batera garamatza. Mirariaren ondorioz ospatzen ditugu jai nagusiak maiatzaren 3an, obispoaren aginduz. Garai batean agorrean egiten ziren, hau da, irailean egiten ziren santikutzak hemen, eta gertakari hori miragarritza jo zutenean, agindu zen nolabait ere herriko jai nagusiak santikutzegunean maiatzaren 3an ospatzea. 1580ko maiatzaren 3an, Mirandaolan olagizonak lanean zihardutela miraria gertatu zen. Mirariak herriko jaiak baldintzatu ditu beste batzuen artean. Bi gertakari edo elkartzen dira gaurko egun honetan. Alde batetik Mirandaolan gertatu zen mirari delako horren ospakizuna, maiatzaren 3 batean olagizonak jai izanik lana egin zuten, eta behar zutena baino burni gutxiago landu zuten olan eta gurutze formako burni zati bat atera zitzaien. Hori izkutua mantendu zuten urtetan eta gertakari miragarritzat joa izan zen handik urte desentetara. Hori da, printzipioz gaur ospatzen dena. 1623an gertakaria miraritzat izendatua izan zen eta ordutik Legazpiko jaien ardatz bilakatu da. Maiatzaren 3ko gertakaria hilaren 8an ospatu dute aurtengoan. Goizeko 10:00 1580an olagizonei agertu zitzaien gurutze formako burnizatia prozesioan herriko parrokiatik Mirandaolara eroaten dute. Mirandaolara iritsi eta olagizonek hartzen dute gurutzea, olagizon nagusiaren begiradapean. Mezaren ostean, egun osoko jaia ospatzen dute legazpiarrek. Beste alde batetik, herriko jai nagusiak izanik, pentsatu zen, goizparteko jai hori, nolabait ere, egun osoko jai bihurtzea, Mirandaola izena jarri genion, dola 18 bat urte, eta goizparteko ospakizun tradizional bihurtzetik, pixka bat herri jai bihurtzera igaro da. Goizpartekoa bai da, nolabait ere urtero egiten zena, zenbait gauza gehitu zaizkio, behin meza amaitu eta espata dantzaren ondoren, baina egun osoko jai bihurtu da, herri baskari bat antolatzen da, jende asko ordu batak aldera edo inguratzen da, berromeri giro honetara, eta horixe da pixka bat. Hau da, uztartzen ditugu mirariaren ospakizun hori eta beste alde batetik jaien, herriko jai nagusien amaiera eguna izaten da herritar guztiena. Gurutze handi bat ekarri dute prozesioan eta barruan, kristaltxo baten barruan dago burni pusketa hori. Meza amaieran egiten dutena da, ateratzen dute eta jendea inguratzen da muin egitera erlikiatxo horri. Berriz ere gordetzen da eta gaur eguardian edo iluntzean berriz ere parrokiara itzuliko da, ze gaur egun ja erlikia guztia parrokian egoten da segurtasun neurriak direla eta. Mirandaolako burdinola Legazpiko Mirandaola parkean dago eta 15. mendetik 19. arte egonda martxan. Gaur egun zahar berriturik dago. Igandean, martxan ikusi genuen. Horren inguruan, 1952 inguruan, Patrizio Etxeberriak berreraiki zuen ola eta ermita. Eta horren ondorioz, nolabait ere, jai nagusiak santikutzegunean egiten baziren ere, erlikia hori ona ekarri zen urte guztian hemen egoten zen,
eta orduan Santiku Txiki urrengo igandian, hau da maiatzaren 4ko urrengo igandian, ekartzen zen berriz ere elizatik ona prozesinuan, hemen meza egiten zen eta goizparteko jaitxo bat antolatzen zen. Garai horretan gainera, igande hori izaten zen, hola martxan ikusteko aukera bakarra. Hori dago alde batetik. Burdinola herriko ikur nagusietariko bat da. Industriari oso lotutako herri baten adirazgarri gorenetarikoa. Edozein Legazpiarri galdetzen baldin badiozu, Legazpira etortzen denean, ze ikusi gane zer da? Miranda hola. Mundu guztiak ekartzen ditugu danak ona. Nolabait ere, Burdinaren tradizioa oso garrantzitsua izan da. Gainera, kontutan izan behar da, guzti hau nolabait ere Patrizio Etxeberriak berreraiki zuela eta herri honetako industrializazioaren motore bera izan zen, berak eraiki zuen herri sarreran dagoen industriagune guzti hori, naiz eta gaur egun hainbat enpresatan zatituta egon, 3.000 langilera arteko enpresa bat izan zen, hau da, ia esaterako herri guztiak han lan egiten zuen. Beraz, nolabait ere hor badago sentimentu oso berezi bat, inguru honekiko. Eta gainera, garai batean etzen, baina orain parkea egin zen ezkero eta gainea, aizia espazio gune oso kutxuna da herritar guztiontzat bai. Eta horrela, Legazpiren bihotzean, mirariaren gertakaria ospatzera gerturatzen dira urtero 100 herritar. Santikutz jaiak ospatuz eta mirariari gorazarre eginez, Legazpiarrek egun gogoangarri bat pasatzea dute helburu. Mezak meza dira eta badakigu gaur egun zenbat jende inguratzen den, baina bai, poliki eguerdi partian, eta eguraldia lagundu gunez gainera, jende asko inguratzen da, eta jai giroa izaten da, herri giroa, ezer berezirik ez, baina jendea gustora eta eguraldiak laguntzen duenean, ikusten da urtez urte gero eta jende gehiago gelditzen dela bazkaiten, eta ondo.